Aragoaz. Kasuntan, 5A gelagoak etorreko zezkigu taula gainera, eta hauek beste ipuin bat, bai, fantasiarekin jarraituko dugu. Eta klasiko batetik bestera, oraintxe bertan, Hansel eta Gretelen ipuina bertxotan. Etorri ikezela, etxalo zaparra da, ongi. Asko arreglatuta. Corría. Bazine familia Irurik ez zeukaten hori da kasua Anaia berak ziren Hansel eta Gretel Gure neska polita bai mutila Hansel Ama ordeak etxetik bota nahi ditu Entzun egiten dute zerbait planeatu Amak aurrak mendira eramaten ditu Amak aurrera bertan basoan askatu Aitak esaten die, gero hemen gara, gero ez zeudenan, taliak etxera. Taurrengo aldian, ohia botatzen, ohia jaten dute, burua makurtzen. Txoria jan, egina ziretzi, txokolatezko etxera, batera iritsi. Eta zurgina bizi, zen etxe horretan, lakasitoz beteta, zegoen etxean. Zorgina pirulinak Hansel izten du bai Zuen ta Hanselek ez Zuen jatea nahi Hanselek zorginari Ematen ezurra Zerretuta zegoen Esaten ezurra Gretel zorginari labera bota du Iez egiten dute direla salbatu Gretel zorginari labera bota du Iez egiten dute direla salbatu Diru guztiarekin ura
Betele sorginari laera bota du, ies egiten dute direla salbatu. Diru guztiarekin gurasoekin joan, ate baten gainean handako zenean. Gure historioak superheroiak di, ulertu nahi baduzu egon oso adi. Trailalalai, egon oso adi. Trailalalai, egon oso adi. Gizon eta emakume oso ausartak dira, mundua salbatzeko azkareta dira. Trailalalai, azkareta dira. Trailalalai, azkareta dira. Oso indartsua da edota traketsa, gizon hoberena da gure superzeta. Trailalalai, gure superzeta. Trailalalai, gure superzeta. Oso gaiztoa dugu eta ona ezen, destruktor dela baina ez du kontrolatzen. Trailalalai, ez du kontrolatzen. Trailalalai, ez du kontrolatzen. Destruktore guzkia daukala helburu, baina superheroiak irabaziko du. Trailalalai, irabaziko du. Trailalalai, irabaziko du. Hau ez da gertatuko ezin du berotu, da buru gogor baina orain nahi du izoztu. Trailalalai, orain nahi du izoztu. Trailalalai, orain nahi du izoztu. Heroia kontra egin destruktor horri, biladoa zeroiak egan eta korri. Trailalalai, egan eta korri. Trailalalai, egan eta korri. Kamehameha jaurti gizon gaiztoari, mareatzen du eta esan poliziari. Trailalalai, esan poliziari. Trailalalai, esan poliziari. Superatxekitze egin animaliekin, eta guztiak doaz kontra berarekin. Trailalalai, kontra berarekin. Trailalalai, kontra berarekin. Pelikula guztitan txarrek antzen dute, gure ipuinan ere galdu behar luke. Trailalalai,
zenbat histori ta kontakizun, bota ditugun ara, baina bukatu egin zaigula, amaitu zaigula jada. Orgoitik ona aizen bat txalo, zenbat txalon zaparra da, ta hemen gainean urduritasun, zenbat nerbion taupada, jakin zazue gure euskara, jostailu polit bat dala. Hauxe izan da guztia, eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko eskola bati, beste bati, tikitin tapatan, errei ere bai, eta bereziki zuei beste bat arte. K-pop bere abesti oso polita da, baina barregarria txikitin parian, baina izerrima polita. Kiki bere abesti K-pop bezala da, biak dira politak txikitin parian, baina deskubritu behar da. Paunkasteko saiatu behar gara, azkarregi dijoa txikitin parian, baina urduri gaudela. Euskaraz gazteleraz rapeatu alda, guk ongi ez dakigu txikitin parian, baina egu saiatzen gara. Musika modernoak entzuten ditugu, oso dantzagarria txikitin parian, baina ibiltzen gara gu. Reggaetoia besten eta dantzatzen jakin, euskara ere alda txikitin parian, baina gu bertsoarekin. Goizean entzun dugu zerbait elektronikoa, denok gelditu gara txikitin parian, baina gure politikoa. Elektronizatuta, abestu eta abestu, gero atera zaigu txikitin parian, baina pozez egin dugu. Gutxoriak bagina ze komedia, eizaria guitzen bai hori egia. Iesika egiten denbora guztian, ezkutuan guztiak zelai eta mendian. Tirikirena, beltza morena, osaba txokolate goizian onena.
saiatuko dugu egan egiten, eta egazkin gabe zerutik ibiltzen. Hemendik araran iritsiko gara, gu askoz azkarrago gure eskolara. Eskolara ez ginen berandu iritsiko, horrela jaionek ez du branka botako, eta denbora gehiago izango genuke, jolasean aritu musika entzuten. Hegazkin bat bezala ibiliko ginen, bidai kontakitara egingo genuen, gu gutxi gora bera airea jolasten, bakarrik futbolera besteak aspertzen. Ez dago hegazkinik dena asko zobe, egan egiten dugu beldurri gabe, lagunekin zeruan asko divertitzen, abiadura asko gaude beti hartzen. Eroriko gara gu odeien gainean, saltoka eta saltoka odeien artean, oso erosoa da beti hori biltzen, esponja bat bezala horietan sentitzen. Zuek bezalako gazteekin geroa ez da faltako, gaur ederki pasatu dugu, ez algera gera bapo. Orgoiko txalo guztiak genituen zuentzako, unaien partetik musu bana, bihotzez eskerrik asko.